Jaun Andreok, zuzenean, nik ez dute jokatuko, nire solaskinek esaten didatenaren aukeran. Hortxe, irudian ikusten ari garelako, aukerak zuek ere etxean gogoratu, 11. denboraldia egunean, behin martxan dela, adi, prestadete? Bai. Bueno, venga, ba, aurrera. Ba, gizu tartean asmatzen ez direnak, Ni honetan oso txarra naiz, presioa dakadanen oso gaizki egiten dut. Adostu behar dugu. Oso txarra naiz erantzuteko horlako. Bat, bagoaz. Zenbaki errematarrak. 2000 da, ez, seiehun izan behar du. 2006 da, berrogeita. Eta berrogeita mar. Hoi da. Venga, Google Maps. Ui, ere. Ui, bilagona amasa. Joa, hau gauzki egiten baldin badugu? Hori. Erritik botako Orozko. Orozko. Orozko, bai. Ze hizkuntzatan komunikatzen da guk? Euskara eta frantsesa, gaztelania eta ingelesa, euskara eta gaztelania, ezta? Euskara eta gaztelania izango da. Zein da zenbaki txikiena? 9 bat. Nagorek 14 sagar ditu. Ainuak Nagoreri 9 banana ebatxe dizkio. Zenbat sagar ditu Nagorek? Ba, 14. Ez, Lau. 14 bost, ez? Ez, Nagorek 14. banana, kontuz, 14. Zenbat urte beteko ditu Inigo Urkulluk? Ui, ene. Irurogeita bi. Bi? Bai, baina ez dago jubilatzeko. Zein herritakoa da argazki hau? Elisa kontutan. Ez? Ba, nik maietik esango nuke zu. Zer da, Urnieta? Urnieta ez aizu. Urnieta. Bai. Errusiako Romanov dinastiaren azken egunetan 1910 hamarkadan erakin handia izan zuen errusiar fraide eta mistikoa. Rasputin. Grigori Rasputin. Azkena, Rasputin, bai. Eta margolaria? Aukerak ere ikusten dira aukerak, Hau ezta? dakat kli dela uste dut. Ez. Ai! Lodi, beso edo hitz, bueno, 10-tik 10 ezin ditugu. Beso! Beso, oso ondo. Partida, ia. Ondo, gure marka ez dugu gainditu. 10-tik 6. 10-tik 6, eta minutu terdi gastatuta. Bai. Luisio Fernandez, egunon! Egunon. Ai, ez dago modurik, emaitza ona lortzeko. 6 bat aprobatutik gora dago, esango nuke. Eta pozarren, ez, gainera horrelakoetan taldean jokatzen denean ondoren, pike daukanean, egunean behin helburua eta 11. denboraldiarekin helburuak hori izaten jarraitzen duelako, ez da, ondo pasatzea baita ere? Bai, ala da, eta pikeren bat badago tartean, talderen batean, ba, zergatik ez. Ludger Messi igual kaso egin bat zeniotea margolariarekin, hobeto. Beti gertatzen da 11. Denboraldiarekin batera. Bueno, nobedade txikiak sartzen joaten zaretela, muina mantendu egiten duzu, espiritua mantendu egiten da, estetik aldetik ere jokoak antzeko izaten jarraitzen du. Ze berezitasun txartatu dizkiozue oraingoan? Bueno, denboraldia amaieran berriro nahi dugu toki bateko, areto bateko finala antolatu. Laburtxoa izango da, aste santu bitartean 8 asteko sprint bat izango da egunean behineko denboraldi hau, baina jokoak martxoan, aste horietako batean, 4 urte ere beteko ditu. Eta 4 urte hauetan, bitardi pandemiak jartu ditu, eta 2019 hartan hasi ginenean, bukatu genuen urtea, halako zuzeneko evento batekin, finala, elkartu zan jende mordoska bat San Agustin aretoan Azpeitian egin genuen kontu batean, eta halako zerbait egin nahi dugu aurten, eta hori antolatzen ari gara. Aliziente bat gehiago, hau da, agian ez talako jokoko 8 aste horietan erabakiko, baizik eta hor dauden lehenak, gonbidatu nahi ditugu final horretara, eta antxe, pikearen kontzeptu horrekin, gogoan ez, noski, baina halako zerbait egin. Ez dakit aprobetxatu nahi zuen, etxe honetan finalik izango ote den, edo bat zabiltzaten elkarrezketetan da. Kuriositatetik... Elkarrezketetan da gabiltza. Baina, bueno, egon dira hiru zuzeneko final egin dira 2 egunean behin izenarekin, baina denboraldi honetan ez dago lako bat. Formatuaz eta barriketan ari gara, EITB-ko zuzendaritzarekin, eta, bueno, ikusiko dugu zer ematen duen horrek, baina final telebisaturik ez dut uste egongo denik aurten. Obeintzat, aste santuko honetan, barkatu, denboraldi hori dagokionez. Laugarren urtea esan duzulako, ez dira gutxi, Euskara Hutsean mota honetako formatu batetaz hitz egiten ari garenean, babeslea guk konpainia izango da. Bueno, izandako arrakasta hori ere izango da lagungarri, ez da, Luisio?
babesleak eta aurkitzerakoan, sariak ere ondoren egon badaudelako? Bai, ez da arazorik izaten, egia esan, ez dugu komertzialik bihali behar izaten nola salmentak egiteko, jenteak deitu egiten du, eta bai, irismena badauka, 24 ordutan atxeden baten ondoren, 40.000 lagunen jokatu dute, azkenengo 24 orduetan, eta bada zerbait, jokoa mantentzen du bere interesa, piko bat uki zuen pandemiaren unetan jende guztia etxean zegoenean, baina geroztik ere asteroko 60.000 jokalari, bada zenbaki bat eusten diogu horri, eta bueno, jokoak interesan izaten jarraitzen duen bitartean, saiatuko gara denboraldi gehiago antolatzen ere bai, eta iragarleei, dela asteko iragarleak kasu honetan guk telekomunikazio konpainia denboraldiko babeslea dela, horrekin, guk eskainiko dugu publizitate plataforma bezala, ze azken baten, hola bizi den aplikazioa da, erabiltzaileentzat doan, baina iragarleentzat aukeratxo bat. Aizu, Luisxo, eta bestela, bodetan da, ekitaldietan da, martxan jartzeko proiektu ere bada, ez, hemen, EITB-ren 40. urte hurren ekitaldian jokatzeko aukera izan genuen, eta aizu... Zuzeneko gauza horiek, bai. Olako bat egiteko finala, olako batean, baina boda batez, ez dut uste inor eskonduko denik. Guk duela gutxi, Maialen Diaz Laguna ezkondu zenean, bingo egin genuen bezala, ez da aukera txarra egunean behin jokatzeko. Hala ere, liatzen ari naizelako, eta irudi batzuk erakutsi nahi dizkide dalako, ziur aski txundituta geratuko dirako, ikusi eta entzun. Croeso i Quiz Bob Dydd. Mae Quiz yn app game show sy'n rad ac am ddim. Lle gallu di roi ar heri dy hun. Dy ffrindiau, dy deulu, dy gydweithredwyr di, neu weddill y glad hyd yn oed. Mwyn ennill gwobre anhygoel. Bob Dydd... Ez kezkatu, bakarren Matia gaso ulertzea koste ingo zaiolako. Euskaraz tutik ere ulertzen ez du Matia, igual hori gertatzen zaio gure iragarkia ikusten duenean, baina urrats bat aratago joan delako egunean behin, ez da, Luisxo? Bai, 2022 amaieran hasi zen denboraldi bat, Quiz Bob Dydd, dala egunean behinen irudiengatik eta iragarriko zuten, beste hizkuntza batean zela hori, eta da galesez. Gales, herrialde bat hola tamainaz eta egoera soziolinguistikoz pixat behituena konexio batzuk Euskal Herriarekin, eta hango telebista, espederek deitzen dan galesezko telebistak antolatuta, guri deituta eta bertako ekoiztetxe batekin jarri zan martxan, eta bueno, momentuz aplikazio joko bezala, asteroko sariak eta hola, formatu bera, itxura bera, edukiaz eurak enkargatzen dira, jakina, bertako edukia da nagusiki, eta bueno, baita ere mundukoa, geurean bezala, baina bertako galdere pixua daukate jakina. Eta, bueno, 5.000 erabiltzailera iritsi da, azkenen 10 bat astetan, luzapen bat ere planteatu, bukatu behartzan orain dela 10 egun eta luzapen bat egin diote, telebistakoek, ala eskatuta, ze azkunde fase baten hortxe dijoa pixkate gora erabilpena, eta, bueno, pozik gaude, irten dalako, salmenta moguko bat izan dela esan dezakegu, eta agian beste bertsioren bat ere irtengo da laster. Luisxo, jakin, hemen platoan elkarrizketari adi egon beharrean, bakarren batek partida jokatu duela, eta etzaiola gaizki atera, Aitor eta Maria jaritu direlako, eta 9 asmatu dituzte 10-etik, ez da gutxi. Eskerrik asko, Luisxo, besarkada bat. Bai, hurrengo arte.